Arratsaldeon Orzango errekatik, hemen Senpereko aintziran atzo, herri urratsen 42. edizioa ospatu zen berehala, irudi hoberenak. Baina lehen ikasteko Batera plataforma berpiztu dutela begira. Batera plataforma berriz lanean, elkartea initzietako kideak eta Ipar Euskal Herriko hautetsi garrantzitsuenak berriz ere eskuz esku, helburua gaur egungo hirigune elkargoa gainditzea, instituzio indartsuagoa erdietsiz. Ikusi behar da nola antolatua den beste lujaldeetan, baina guk sortuko duguna hemen Ipar Euskal Herrian, berri bat izanen da Euskal Herriari egokitua dena eta hor dugu bidea. Jogatu behar dugun eta landu behar dugun bidea hor dugu. Eskuin muturraren gorakadaren aintzinean herritarren ongizatea hobetu eta bermatu nahi lukete. Garrantzitsua da gure lujaldearentzat, gure hizkuntzarentzat, gure gobernantzaren,zat, beste etapa batzuk bete behar direla eta orduan orain ondoko hilabete horietan lan bat eraman beharko da, modelo baten eraikitzeko, Korsikarrek eiena egin dutera eta agian gauzatuko dena askifite, baina Ipar Euskal Herrian bada zerbait eraikitzeko, gogo handi bat bada, jendartean, hautetxien artean, baina lan egin beharko da eta jendartearekin ere hitz egin, etapa berri hori aurkezteko eta eraikitzeko, bai Ipar Euskal Herrian, baita ere Parisen gu parlamentari gisa. Erakunde berriaren inguruan adostasuna lortu behar dela diote, gero Parisen hau batez mintzatzen segitzeko. Pentsatu dugu lujalde kolektibitateat, jadanik duela urte batzuk ekarri ginuen adarrikapen hori berginola berriz mai gainerat ekarri. Pentsatuz gaur egungo eskola elkargoak almen batzu barima ditu, ez dituela aski, Ipar Euskal Herriak behar duela, merezi duela, erran ezake hobeki, beste instituzio bat, eta hortan lujalde kolektibitatearen hartua izan da. Nik pentsatzen dut bidea luzea izan dela, baina eskualdunak tematua gira, koska gira, eta badakigu hainitz urtez lan egiten gure aldarrikapena lortu aintzin. Hirigune elkargoak kudeatzen dutenek ere argi dute urrunago joan behar litekeela. Herritarrei eskaintzeko egunerokotasun hobeago bat etxe bizitza politika eraginkorrak eginez, egiazko hizkuntza politika bat garatzeko gaitasuna izanez, energiari buruz politikak garatzeko gaitasuna izanez, garraioei buruz osoki kompetente izanez, eta gisa hortan gure lurraldearen etorkizuna marrazteko gaitasuna izan dezagun eta gure egunerokoan herritarrak interesatzen dituen gaietan. Baterak bere lantaldeak eta bideogia finkatu ditu, gogoan izanez, helduten urtean herrietako hauteskundeak ospatuko direla, elkargoa berrituko dela, eta gero ondotik Frantziako Errepublikako presidentea, eta departamentuko eta eskualdeko kontseiluak ere izendatuko direla ere, bozketa guzi horietan eragin nahi du Baterak, albezain pizu handia izateko, egitura publiko berrian lortzeko gisan. Hendaiako Errepublika plaza eraberritua inauguratu dute 16 hilabeteko lanen ondotik. Autoen joan etorrien bidea izan daitzinetik, orain ordea, oinezkoendako soilik izanen da plaza. Herriko bihotza da urteko hitzordu nagusiak biltzeko gunea ere bai, horregatik bilgune itxura eman nahi izan zaio. Xarmaz beteriko plaza balio anitzekoa, inguru giroarekin errespetuan dagoena eta itzalguneak ere izanen dituena zuaitzen bidez, baita zirkuitu itxi baten bidez egun beroetan freskatzeko ura botako duen iturria. Autoendako hainbat minutuz geldialdiak egiteko aukera izango da saltokietarako esaterako. Eta bestalde herriko etxearen fatxada ere eraberritua izan da, eta elizan ere laster hasiko dira eraberritzen lanak udazkenean. Plazaren lanek ia 4 milioi euroko aurrekontua izan dute. Pintxo eguna Baionan, 12. edizioa. Pintxoak, pintxo hainitz, 100 pintxo, milaka ere bai. Orotara, 50.000 pintxo prestatu zituzen larun batean. Mota, kolore eta gustu guzietako janariak, ederki asetzeko. Kakao peinak irabazi du aurtengo lehiaketa, urrezko pintxoa alegia.
Lebasko elkarteak Baiona Txikia izena duen saria irabazi du. Eta sari gehiago, ezinaseak, betisoak eta zezenzaleen elkartearentzat. Hemen gakoa da sare laburrei lehentasuna ematea. Irudimenari ere bai. Aurtengo irabaziak 6.000 euro lau elkarteen artean banatuko dituzte. Pintxo eguna Baionan utxegin beharrez den hitzordua zergatikote? Begi bistakoa da, begira. Herri urrats Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko bestan milaka lagun Euskal Herri osotik etorriak. Iztuitzetik. Senperetik. Bera Lizaondotan izigaz. Irundikan, Oiartzunik. Ni Amiguzetik, Arberatzetik. Bardotzetik etorri naiz. Oiartzunik. Senperen milaka lagun bai, baina nalere. Bilankazio goxo bat egiten dugu, alde batetik goxoa, aroari begiratu balik eta zeruari begiratu balik, milaka Euskal Herritar gaur ere eta euskaltzale hurbildu direlako, senpereko lakura. Baina beste alde batetik, finkatuak genituen helburuak betetzeko lain ez da izan. Aurreko egunetako eguraldiak ekarri du espero beno baino jende gutxiago gotea gaur hemen, eta beraz, espero baino sostengu baliabide, sostengu ekonomiko txikiagoa jasotzea gaur. Ikastolen alde dirua ematea galdetzen dute xehetasunak beren webgune eta sareetan. Kezka handia da, sehaskak irakasle lanpostuak eta baliabideak falta ditu, hitzarmena berritu nahi luke hezkuntza sailarekin 3 urte beha egoki zai daudela, deia da jaiotzean deliberatu dute, danborra da handia antolatuz Baionan maiatzaren 23an. Erabakia berri-berria da, beraz ez ditugu xetasun guziak finkatu, baina normalki danborrada bat einen genuke. Uste 2018an eta 2019an egin genuen bezala gisa hortako zerbait. Ekitaldia baliatzea. Aurten ere ikastolek Euskal Herri osoko erakunde publiko guzietako ordezkarien sustengua izan dute. Gaurko eguna elkarrekin egindako bidea ospatzeko eguna da, eta era berean aurrera begira egitea dagokigun bide berriak urratzea, bereziki euskaran eta euskal kulturan oinarritzea, eta toki horretatik euskarazko eta euskal kulturan oinarritzen den, kulturarteko izango den eta eleanitza izango den hezkuntza sistema kalitatezkoa eta ona sortzea. Egun osoan, ehunka eta ehunka laguntzaile lan eta lan, dena ederki iragandadin, eta euskaltzaleak pozik. Beste badu 20 urte edo nizela? Lehenengo urtea gainera eta ondo. Urpitzateman egieran, etxen ikurriazteko? Oso, ondo urtero bezala. Uretan sartu ere bai? Bai, dena, gaur dena. Herri urrats hori betidanik astapenetik hemen gira, gure Euskalaren pesta da, ikastolen pesta, eta hor behar dugu izan. Xune, eta gero joango naiz dupla ikustera. Nik nahi dut dupla eta maskak ikusi. Senperen hasi dugu gaurko emanaldia eta hemendik agurtuko zaituztegu egon ongi eta biak arte. Merezi izan duela. Bizitza oso bat borroka.
Zergatik jarraitu honekin Gokoratu daiki dugula Gure maitasunarekin Ta muga hotxen gainetik Urrengo dantzazurekin Ospatu dezagun maitia Berriz gaudela elgarrekin Denok batera segi dezagun gure bidea Euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak Elkarlanean arituz lortu dugu aldaketa Orain besta egiteko momentua iritsi da Zuk ere egin dezakezu Jatxaikia garatzeko Trago batetan dezakegu Denak giroan txartzeko Hizkuntzar dezagun bihotzetik salbatzeko Ta galdetzen hasi aurretik Zergatik jarraitu honekin